Partizipioari non kasuaren mugatu singularra erantziz ere lortuko dugu gerundio adieraztea. Dena dela, aitortu behar dizuet oso erabilera mugatua daukatela horrela osaturiko gerundioek. Jota nago, egonean eman dut gau osoa. Zer dela eta? Ezin izan du lorik egin. Harritzekoa, Koldo? Zu baino lotiagorik? Bai, ni ere harrituta nago. Herenegun bilera gidatu zuen gizona, nondik ezagutzen dudan gogoratu nahian ibili naiz. Eta? Ezarrez. Ni ere burutik endu ezinean ibili naiz. Badakitaren aurpegian nonbaiten ikusi dudala. Baina horren jakinean egonagatik ere, non kokatu ezinean ibili naiz. Anderri buruzari altzarete? Bai, neska, Anderri iturri berori buruz. Ander nondik ezagutzen dugun gogoratu ezinean altzabiltzate. Zuk ere ezagutzen zenuen, ala? Jakina, Jonen filmaren estreinaldian ezagutu genuen. Gidoia berak idatzi zuen. Egia, orain bai, orain gogoratzen dut. Hau lasaitasuna, gogoratzen alduzu, Susana? Gogoratuko ez dut, pa. Lanbide guztiak arian ikasten direla esan ziguna.